Ai, barkatu, eske arrapadaztazu irakurtzen ertzainak. Laiztera, abenduak 16 bakizu kontzertua dauela, eta... Ninaz bakarra hemen guztietatik sarrera daukana, eta, Baina nik ETV ikusi biota, ETV abenduak 16. Nik ETV nahieran ikusiko dut gero, agian zerbait bertan nagoela espadut, galdu iten badut, ETV nahieran ikusiko dut, urrengo egunean, ero handi 2 egunetara etxean lasai. Zu kontzertuan zeuzela, Juan Tranqui txixaitzen. Hori da. Bueno, kaixo launok eta ongi etorri Txorienera, hemen hasten da Txoriene, bai, Txorienen gaude, ostirala da, eta, bueno, gure proposamenak asteburu kontarako goxo-goxoa datoz, ez da, Patri? Oso goxo, bai. Bueno, nik ingo duana da, horrelako sagar tutu batzuk irasagarrez beteta, eta gazta mus batekin, eta bero, bueno, ez esan. Sorpresa. Txokolatea dauka. Bai. Hori bakarrik esan da. Gurina bebe. Zeizango da. Zeona. Bueno, nola ingo du? Lehenengo gozogile krema bat ingo du. Hortarako esnea jarriko du berotzen, eta ero bestaldetik nasiko ditu 3 arrotza gorringo, harto almidoia, irina eta azukrea. Esnea beroa dagoenean, gehituko digu horri eta gozogile krema bat ingo du. Ostuko dugu gozogile krema hori eta ero nasiko dugu irasagar gozokiarekin. Hori alde batetik betegarri egiteko. Gero gazta musa ingo dugu. Hortarako irabiatuko ditugu esne gaina, gazta krematsua eta glas azukrea, vainilla estraktu pixkatekin, eta gorputza hartzen duenean, gordingo dugu eskailuan. Eta bukatzeko, sagar tutuak ingo ditugu. Sagarra mandolinarekin fin-fin moztuko dugu, bihotza kendu eta gero, azukrea utz pixka bat gainean bota, eta 180 gradutara, 8 minutuan ero gorritu arte labean ingo ditu. Atera eta zeituan metalesko tutu hauetan bilduko ditugu, eta hor forma eman da gero, ostutzen dienean, beteko ditugu irasagar krema horrekin, eta gazta musarekin. Ero gazta musa aldamenean, ero kusiko dut. Ez dakit, oraindik ez du pentsatu hori. Joango ga improvisatzen. Bai, hau bai dala benetako improvisazio, Hauek, tutuak alde batetik. Horrek zer erosten diolako, burdine eta... Hori da, lekutan? niri zugaldari batek inoiz indian opari honena. Hau edia, lehuna aipatu nuen Zornotzako Juantxu jatetxea, eta hauek ziren, beraiek, aipatu nizun txirrindularia inola egiten dizkien kremaz beteriko tutuak. Ba, hoiek iteko hauek zeuzkanan, eta bera, bueno, jubilatu zen, eta opari moduan, eman zizkian, hauek, honek, bueno, zenbat tutu, induraiek zenbat hemen bildutako zenbat tutu jango zituen, ez dakigu, baina, bueno, hauek orainik etxean dauzkat, horrelako 10 dauzkat, eta egia esan, noizean behin, kuadriako zerbait berezian nahi dutenean, hauekin egiten diet, hori, eta oso gozoa. Bestela gure ikusentzuliek, bestela, nik uste dut hori, saltzen dituztela batzuk gozogintzakoak, berezia direnak, baina badaude bestatzu direla, holan tutua barik, kukuntxo konikoa diena. Bai, horiek, errexago izango dira. Hauek, egin daude espreski beretzako. Eskatu baldituzue, altzairu erdoil gailtzeko olako tutu batzuk, eta, bueno, horrekin ere. Orduan, esandakoa, hemen, irasagar zaporea nahi diote ematea krema honi. Orduan, gozogile krema honi ez dio botako ez kanelarik, ez vainillarik, ez zerrez. Irasagarra bakarrik. Zaporea, ez limoia salik, horiek dira normal ebiltzen dira. Esne pixkat utziko dut gero, nasketarako hemen, irinak eta nazteko, erau berotzen jarriko dut. Eta joango nahi nazten besta, esan. Irasagarra da sagarrak, naiz eta izen oso antzerakoa izen, bueno, fruita da, desberdina da, lehen zigorre kamaratik kanpo galdetu ozta, abernik ikusi duten irasagarrik gordinik, ez? Membrilua gazteleaz deitzen jakona. Eta bai, izaten da, olako makatzan antzerako sagarra horixa, makatza olan, izaten da, haundixe bat simurtuta apur bat, satarra ematen dago, ez? Egoten da apurtuta bezala, eta hori izaten da, gordinik ezin jajan, eta hori normalien itxendana da, egosi, azukriaz gehitxu, osten utzi, testuriagatik, eta lortzen da olako krema bat, edo bueno, olako gozo bat. Eta hori, olako gauza, hori etxeku da. Hau da, sagar gozokia, Gure amak iten dagoena da, irasagarrakin beharrean, etxean daukagunez, sagarrakin hartzen du sagarrak, berdina egiten du, prozedura berdina egiten du, eta gero, luze eukinezkero, berdina lortzen du, sagar gozokia. Eta, bueno, ni sagarrakin indut, etxean eukalako, ez dela irasagarrakin be antzekoa, berdina da. Sagarrak bebai tradizio askoz beluziagoa daukolako, ez, Euskal Herrixan. Irasagarra bebai badaukagu, baina askoz bueno, berandu heldu zen. Berandu heldu zen, hori da. Eta, bueno, inoiz ez dakit saiatu zaeten probatzera irasagar bat gordinek. Nik ez du sekula probau. Ezin da proba. Oso gogorra da, eta zaporia be, azukrea horretik botatzen zaio asko. Azukrea botatzen zaio, desente.
beldur gabe. Botaten jako, bai. Botaten jako, bai. De hecho, deitzen jako, irasagarra da, aintzinan Grezien eta zan ugalkortasunan fruitua. Igual aurdun geratu nahi badot, hemen etorkizunean jangotoran irasagarra koiarakada. Eta gero, erakargarritasunakin bebai zerikusixa dauka. Ze Afroditak asko hartzen zauen, da ez dakit afrodiziakua dan, edo bueno, nolait konkistatzeko hartzen zabien aintzinan. Baina, nik pentsatzen dut, ingo zabiela hori egosi eta azukriaz edo estixaz gozotu. Ni bai entzuten daukan, usaiak eta usaiak armairuetan da gordatzen zela holan. Bai, hori Euskal Herrian eta basauen itxuri, ez? Hori ikusi gehiago, ni bestea sukaldian da zarra nahi, baina antzinako gerrezia hain zarraen hasti. Baina egia hortarako bai entzun izan dut, baina bestela gure etxean egizan bizilaguna dauzka, irasagarrak eta amari emate dizkio beti, berak ez ditu erabiltzen, eta gure amak egiten du. Baina just hau sagar gozokian da. Beitu. Hemen, hartu almidoia, irina eta azukria. Arrautza, 3 arrautza gorringo. Arrautza, hautza, ez? Edo azukria normala da. Azukria normala. Bale, hor dago hautza. Eskelen ikusi hotzute, osagaiak jarten zabizen bitartean. Ez. Hori da, gero gainetik botatzeko. Eta oin, esne hotz pixka bat, eta gero esnea, hemen irakiten azten zaigunean, gehituko du gorra, irakiten izango 5-10 minutu, eta gure gozogile krema, listo. Ostu inbarko dugu, honekin gure sagar gozokiarekin nahaztu baina. Ba, hon diogan, Extremadura eta Andaluzian badau itxura hori jarteko, etxietan eta usaia emoteko. Eta hemen itxen gauen moruan... Eguzkiloriana? Eguzkiloriekin, bai, hori, kanpoko, kaltiak, espiritu txarrak, ekiditzeko edo, etxien esartzeko, horretarako jarten dio. Irasagarra, enekin, hori bintu. Bitu, hemendik aurrera? Esposo aurkitzen eguzkiloria, irasagarra, eta espada, eskopetan atepien. Mutil. Ez hori, eskopetik ez, Vale, hau nazita, eta, gozogile kreman, iragiten azten denean, lehen esan dizudana, hemen izan ezkero, kanela darra bota alduzue, gozogile krema klasikoak eramango luke, kanela darra, limoi azal zatitxo bat, ero laranja azal zatitxo bat, eta utziko gendu hemen pixkat irakiten, sapori hartzeko, eta gero botako genioke guztia. Baina, ni saporia honen nahi diot. Bai, normalin Euskal Herrixan irasagarra edo, sagar gozokixa jaten da postre bezala. Tradizionalena izaten da, sagar dut egixetara eta joten zarien postre hori. Idiazabal gazta, gero, irasagarra, eta gero, urrak, intxaurrak, edo, lako gozuak, ez? Tolosako nola ditzen di honek, tolosako pasteltxuak. Hori ja 2.0. Hori premio. Hori 2.0 izaten da, normalean, oikoena, hori beti, intxaurrak, gaztaia, eta irasagarra. Gozokixa. Bai, errezeta hori nuenean, hasieran egon izen pentsatzen, ez? Egitea, 2.0 alde hortatik jutea, sagardote egitako postrea 2.0 eran eitea. Orduan izango zen, sagarra sartuko genuke, irasagarra eta gazta krematxo alde batetik. Eta esaten nuen, gero intxaur batzuk garrapinatu gero eta aldamenian jarri, eta horrekin lortuko genuke, sagardote egitako postrea. Holan tradizionala be, ez da utxartu. Da, irasagarra beti erabiltzen dugu gozogintzarako, baina gazirako bebai, entzalada bat entzako. Niko indala gutxi Instagramen egin nauen errezeta bat, izan ziela olako ravioli batzuk, hemen txorianen ditxun raviolixak wonton pastakin, wonton oreakin, ore horrekin egin nauen, irasagarra, oiasko errea eta idiazabal gazta. Eta oso gozua. Nik ospinolio bat ikusi nuen egun baten, estia ospinolioi jentea botatzen dio, eta gazi gozoak, ez? Ziapeakin eta... Irasagarrarekin baita, irasagarra hartu eta irasagar pixkatekin birrindu eta geratzen zen olako olio ospin loditxo bat, baina gozo puntuarekin eta azkenean irasagarra daugu baldin bagozu. Entzalada bat olan, idiazabal, oiasko errea edo urosune proteinia gero, olako gazta xafla batzuk, eta gero olako ospinolio bat, ez? Ziapiakin eta irasagarrakin. Imardana animatu, etxean da, kozinatu eta gauza berriak probatzen animatu. Egia da batzutan, hori, esatu da, sukaldari ere ez pentsa, 10-etik 6-tan, agian gaizki aterako da, ero ez da aterako, gaizki egia da. Esperientziak bai emoten dutzu. Bai,
Zuk, Patri, suposatu, hainbat eta hainbat errezeta indituzu etxean, eta horien artean batzuk, ez zeuden hain ondo. Hori da. Baina gaizki esateko, hau ez dago jaterik. Olako nik ez dut ezautu, holan. Ez, ni igual apurtxo bat exigentianaz nirekin, baina nire mutilak denizek horrek dana jaten dau. Eta hori bai da, horrek eskertzen dau. Ja. Horrek eskertzen dau, naiz eta txarra egon nik igual ez dut jaten, baina bera jaten da, zelako gozua dauda. Kriterio gutxi dauka, baina maitzen bide. Ja, baina jateko modukoa da. Bai, nahi dut esan, bera jaten bai. badau, baina nik bateko hori ez da hojateri. Zein diozu, erretzen bazaizu dena, erabat erreta da, horre belbeltza, orduan bai, baina bestela, esateko txarra da, holan kombinazioa. Nire mutiakin daukaten gauza bat, da, berak gomendatzen batzu leku bat, bai? Jo, leku hau da superon, ez dakizen bat, aldozu sinistu ero ez. Baina, esaten batzu leku bat, esakola guztau edo txarra dauela, esaitxe zure bizitzen joen, osea, bera ez guztetako izan bida, benetan txarra. Benetan txarra, bai. Eta inoiz esan dugu hori? Bai, inoizien behin esan dago, eta daukot horrek etxoko jatetxe batzuk, holan, apuntu eskueteko. Kritikoa, gure denez. Bueno, gure gozogile krema, listo. Hemen, pixkat, hobeto egin nahi izatera, hau, hartu, eta iragazin aldugu. Da hori inbiozu, irasagarrakin... Hau ingo dugu, ostu ingo dugu, eta hotza dagoenean, irasagarrarekin naziko eta birrindu ingo dugu dana. Eta izango da betegarria. Baina, esan dizut, Patri, hau, esan, holan burura etorri zait, ez dakit nola geratuko dan. Orduan, ikusten badut oso fina geratzen dala, gazta musarekin beteko dugu, hau, saltza moduan, krema moduan aldamenean jarriko dugu, eta han bustiko ditugu gure tutuak. Orduan, bai, gaur da pixkat hemen improvisatzen nahi naiz, ez dakit, ez dut egin froga esan nola da, tutua badakit ateratzen direla, hori badakit, eta nasketa hau gozoa ongo dela, bai, ze irasagarra gozoa bada, eta gozogile krema gozoa bada, txarrezin dago. Dana gozoa. Dana gozoa. Orduan, baina, hau garrantzitsua dana da, ostutzea. Orduan, hau, ostutzera sartuko dugu goi, eta etorriko gara gazta musa egiten. Gure gozogile krema dagoeneko ostutzen, eta oiniko duna gazta mus bat. Oso arreza, Eta honetarako erabili alduzue, guk gazta krematxo erabiliko du. Bai, ostuta dago, Izos gaioan. Ez negaina arrotzeko beti, oso hotzegotea, eta ontzi alba da, izos gaioan izatea. Eta hau oso gozoa geratzen da maskarponerekin ere. Niko egin gazta krematxo ekarri dut, beste klasiko hori normala hemen ezagutzen dena, baina maskarponerekin oso geratzen da. Maskarponea beharrean, hori gazta krematxoa, ero gazta urdin puntu bat eman aldiozu, Betu, bai. Eta gaina ondo desegiten da. Bai, oin modan jarri horrek gazta tartaketa, eta gazta tartik jatzartzen jake gazta urdina, zabalgaza da indar pixka bat olan ematea. Bai, da jo, superona dauz, ni pila gustatzen gaten. Bale, azuklera utza eta vainilla. Estraktua. Bai. Asi da horan, Asi nazoan bau, venga, vainilla. Dana barrura. Zein zaie gustatzen vainilla. Dana vainilla barrura. Eta oin, eragiak motin, aurreko musorri. Jo, zigura besteen, ezke hau da ospatzeko eguna. Patri, kalte hundi egin nahi zara zu niri, Ez dakit ni, Ez dakit zu ni influencerra nazela ogi bidez. Influentziatzen nabil. Eta ninaz, zelan dien, follower, yeah, I follow you. Follower. Bueno, ze kontu dauzkagu txorienen gaurkoa? Azukrea hautsa. Ze honan azukrea. Da, kontserbagarri naturala. Bai? Ez, azkenian, balitzu dau elikagaiek geixau irauteko. Aintzina, ez zauzen hainbeste oskailu ez, horrai buruz bebai ingauen berba atzo, eta orduan, beste baliabide batzuk aurkitzu bi zauden, azukria, edo gatza, edo ospina, edo geixaulan kontserbagarri naturalak. Piperraltza, espeziak, azkenian, espezialen garai batean oso garrantzitsua ziren, ze Indiatara da horretik, ez? Zertako, erabiltzen zilako konserbante moduan, azkenean piperraltzakin inguratuta daun solomo bat ja, zaila gustatzen hain beste bitxitu. Hola, xomorruei. Xomorruei horretik. Erromerua dala ona barazkixentzako eta mantentzen dau koloria eta saporia, baina nik horrek hori nakiz, erromeruak eman gotza, erromero saporia pentsatzen dut, ez?
Bai. Barazkixei eta fruituei. Igual zerbait ez da, nik egia esan ez dut olan ezautu. Koipia olioa, oliotan be gauzak gordetzeana beti izan da, eta... Nik uste dut, etxian behintzat, geixen erabiltzea itxudanak ospinak, azkenean lehenko gunean ingau azenaria ospinetan, edo tipula ospinetan, edo olako gauzak. Eta gero azukria, irasagarra itxeko, honek irasagarra itxeko oitxurarik ez daukat, baina marmeladak eta olako fruituak, azukria, limoi zukua, da horrek itxe itxut. Pues nik horrek die erabiltzea itxudan, geixenak. Eta zu eta ni, oso gozoak gara eta horregatik mantentzen gara horren gazte. Hori da. Da horregatik bi hogei ikasi lora niri botatzen, Patri, zurekin. Hau da. Horregatik ikasi bidogu, horregatik mantentzen gara hain ondogu eta hain gazte da, hain polit. Zegu azukriak mantentzen gara. Hori da gure kontserbagarria. Eta merixen da honekin. Irasagarrana egia da, irasagarra oskailuan hileak eta hileak dauten ditu. Gure ama, egiten, dagoenean egiten du pila bat, eta olako potzotan, kristaleskotan gordetzen ditu, eta joten ganean zer esaldu zuen irasagarrik, eta bukatzen zu momentua dena krokote daño, eta nahikoa da. Bueno, gure... Atxoin, Ez que dauke kaldera bat. Bueno, bai, ez da bezala... Pro. A ver. Oh. Está buena, es pro. Ja, ezin zagel ditxu. Ez diot hartu zaporean ikondo. Bai, hartu geixau. Gozua, Zer esan berzenien, Patri? Ez, arrautzen, atzo egin gauen berba, oskailuan ze gauza sartu da, ze gauza ez sartu. Eta atzo gabien, lo ninguen bitartean, pentsau nauen. Segatxik arrautzak, supermerkautan da, egotin de pasilluan, da gero etxien oskailuan. Zuk bakizu? Bota, esan zu. Nik ez dakiz segatxik, horregatxik adetzatu nutin. Etorri ziren Euskaberrekoak, txorinera, horrek arrautza ekoizlea direna, eta zeldu ziguten, eta oin benetan geratu naizela, zuri holan. Negoen, zagarrakin hor labea zenbatean dagoena, eta... Alesek idatzeko esko. Ez, hor da, hotzanen katiero, gero, etxea eramaten dugunean, hobeto dala oskailuan eukitea, kateaz mosteko, baina... nizuke jakingo esaten hon. Ikertuko eta urrengo programian azalduko zuegu. Bai, azaldu ziguten, azaldu ziguten. Bueno, kontua da, hau, gero mauka batean sartu eta agian tutua beteko ditugu, ero... Hori, esposu nahi hotzan katia mostia bebai emon, da gordeko txutemen. Baina hotza dago, ontzia oso hotza dago, eta iraungo du, Bueno, bihotza atara behar diot zagarrari. Zagarrai. Bai, zagarrai, mesez. Bestela nik inorik ixo bez. Zaharra, bihotzak endu. Eta oin ningo duena da, bueno, hemen bai komeni da, horrelako gailu bat izatea etxean, mandolina bat, ze fin moztu behar du. Labea esan dakoa, 180 gradutan daukat, eta zabalak nahi ditut, aldan zabalen, orduen lehenengoak, holan, neurri hartzeko, bai, nik ustut, bitu, finaka. Hori finatara da, ez, Patrik? Bai, baina ondo, nik uste dut, ez? Holan behar du. Ez, fina nahi du, benetan fina nahi du. Orduan, pizka eta tarakot, hau bota, ez, hau janitzen da, noski? Eta, behin zabala daudenean, tutuak handiagoak ateratzeko, jungo gara, horrelako labeko erretilu batean, labeko paperarekin jartzen. Hora, putxoa lodixago bai, ez? Ez, ze gero malguak izan behar dira, eta gero buelta emateko, eta lodixak aldan finen. Beti aldala ez da izuzuk aldan, nik ez da izati, baina fin-fina garrantzitsua da, eta, bueno, guk horrela ingo. Fin-fina, eta glas azukrea gainetik. Nik horatzen nahi ziten genuela, etxe barri negon ginenean, egiten genituen horrelako antzeko batzuk, eta gero egiteko forma bat, lore bat egiten genuen hauekin, eta nik egiten dituen almibarretik pasatu, eta gero hemen jarri. Hobeto geratzen diagian, baina azukrea gainetik botatza errazagoa da. Eta esate ibirez behar, almibar bat egiten lehenengo. Esan dugu elikagaiekin eta azukria erabiltzen dela, horren xomorruen kalte hainbeste ez itxeko. Bakterioen jarduna eteteko. Bai, gustora ez bizitzeko, eurek. Hori da. Eta ze gertatzen da garbitzeko tresnekin. Hori, egunero aldatu bidala, edo astero behintzat aldatu inbidala. Horrekin nola ditzen dionek, mostratxak, estropajuak. Bai. Horrek azkenean bakteria pila bat hartzen dago. Hemen dauka datua, bai. 12.900 bilioi, bakteria dauzka olako mostratxa batek. Bai, zera. Benetan.
Eta esaten daue, azkenean, karo, eskutik pasaten die, gero janarixa ikuten daue, horre izaten die zikinak normalian. Beraz, gomendatzen daue, astean behin edo 2 astez behin aldatzea. Eta ezin dira, ez dakite, ez jakintasunetik agian, biberoiekin da, txupetekin da egiten esterilizatu irekien, uretan sartu irekiten, ez? Nik uste horrekin hilko direla danak. Ez dakit hilko dien edo ez, baina, bueno, jendeak hori nik uste dut maskariakin eta pasatzen zan lehen, ez? Jendeak, bueno, aukitzen zagoela bat hilabete osorako, da etxien bebai igual berdina pasaten da olako mostratxekin edo estropajuekin. Hori bebai aldatu inbida, astien behin edo 2 astez behin, alba dozue, hori, aldatu, edo berri bat erosi. Hor bada monologo bat oso nadala, umeen kasu hortan, ez da gizu, lehengo umearekin, txupetea lurrera, pentsatu baduzu lurre kutu dela bakarri, ja ure irakitanan, pum, beti ure irakiten da txupetean, beti. Bigarren umearekin ja jausten danean, uretatik pasa igual, eta sartu. Hirugarren umearekin espadago testiguri lurrea erori dana, ez errez, aguan segituan. Eta zuk laugarrenak? Eta laugarrenei ez zaio erortzen, sekula. Oso konturatu ez. Ez, laugarrenei ez zaio erortzen txupetia, eta holanda. Eta hori bai, lehenguarekin, bueno, ana uratana irakiten egun guztian martxan katxarrua da. Laugarrenak, ardo, goxua da baina. Bueno, esan dagoa, bitu ikusten zu, azukrea dutza, bota diot gainetik, eta orain, labera, behiratzen joan behar da, hemen denborak ez dira zehatzak. Ni 5. minututik aurrera behiratzen joan, eta behar da, holan, kolore gorriska. Hau izango zen, irasagarran kolorea hartzea, eta gero orduan atara, eta bai, beroa daudenean tututi pasatu behar dira. Beroak egon behar dira, sortutzen dianen, ja, kurruskari eratzen dira eta apurtu iten dira. Orduan hor, azkarri bili behar. Egon gara adi. Eta bien bitartean, horre labean daudena, oin, gure kanpoan ostutzen dauden, gure gozogile krema hartu, eta jarraituko dugu nasketa egiten, baina, itxoina, hemen, segunduak, bat. Anastasio. Zemat aldiz, broma berdina egin. Hau ina, indotzu nahu bai? Bai, hau bai indoztazo. Bai, bale. Bueno, hemen gaude gure errezetarekin berriro ere, gozogile krema ostu zaigu, bai, Bai, hori aldozu zerrendatik kendu, hau kristoren gorputza hau bai, ja, entzun dut 2 aldiz, edo? Bai. Juan berritzen, repertorixua. Bale, eta txoriene, hau berria da, txoriene da Euskal Telebistako promarik onena, ero telebistako onena. Hori zure da. Hori nire da, bai. Vale. Txiloebe bai. Bueno, ikusten duzu, gaurko errezeta, ez dauka inungo komplikazioek, zuk atzo, esaten zen duen, menestrarekin, ez? Ba, egia esan, antzekoa, hau da, errexea da. Dauzka, bueno, bai, gozogile krema inbardala, eta ero tutu hoiekin behar direla, baina bestela, ez dauka inungo komplikazio hori. Azkenean testura hartu dago, ez? Hori da betetzeko gero zagarra. Gorputza. Eta hemen, inalduzuna da gozogile krema. Erdia erabili esne gaina eta beste erdia esnea. Oraindik krematxo geratuko da, eta gaina hartuko hori guke, holan... Nola zoazu? Goiara bat ataratzera. Probatzera, a ber, neurria begizin dut, a ber gehiago behar duen. Nik pentsatzen nagoen igual, dana jarten bazin esne gaia krematxo ataratzera. Bai, pipi, oie ba! Bueno, hau da momentua, Patri, azkarri bili behar dana, Zuzen. Hau, ekipo, hau, alde batera. Tutuak, hemen txe. Nezu laguntzia? Lasai, bueno, nik ustu maldatuko nezela. Hau lehengoa. Berua daudenean, hartu horrela, eta itxatzita geratu da. Ditu. Eta iken dana da, hau itxatzita geratu da. Plak, hor bat. Orduan, horrela joan behar da, eta hau garrantzitsua da berua daudenean, Hau erabile alduzue, ez dakit, beste edo zer, ez dakit, eskura daukazuena, sardeska batekin, holan pixka borobiltsua bada, oinarria, ero, ito itxatzen da. Baina, bueno, horrela ibiltzea, eta gero, behin gogartzen dienean... Zuzenekuak. Bai, hau zuzeneko da, hau apurtu inda. Bai? Abenduak 16a? Zigorrek bai libre dauka, joateko EITB-ko maratoira. Bai, han ikusiko zuen.
Abenduak 16, ETV baten maratoia aukiko, esklerosi anisko izan ikerketan alde dirua biltzen egongo gara, eta orduan bidali zuen bizuma, hemen agertzen den zenbakira, edo kontu korrontian bebai sartu zeike dirua, eta gure bozue zigorrak esango zen moruan 2.0, partizipazioa ein bidixo bat, gatiguna bestixekin sakonian zuek bustitzen eguixan edo olako, ez dakit. Dutxapien inalda, urberoak aukeran. Ez du nahi inok katarro rapatzea gure erruagatik. Bestela igual datorren urtean gero dirua eskatu bigu aizuei esendatzeko. Orduan, honekin maiko da bidixua igo, EITB bateko webgunera, hemen utziko zuegu errotulua, eta hori ikusiko zuegu. Abenduak 16. Ni hemen abil, burrukan, gehiegi, pixka gutxia ukin behar nahen, honek, ikuste oso zeituan gero gogortu iten da. Eta hori, holan txip, zagar txip batzuk. Honek, egin aldana, nik egin nuen behin, errezeta batean, eta bira, improvisazioa, beti esaten duan txoriene. Hauzen gogon hauekin, Patri, utziko ditu goztutzen, eta ingo ditu tutuak eta millorria. Orduan, hartuko ditu hauek, eta ingo direna da, oin ostu, eta ingo du geruzaka. Geruza bat gazta musarekin, gero beste zagar bat gainean, gero beste geruza bat krema, gure irasar kremarekin, eta beste zagartxo bat. Eta horrela, bukatuko du errezeta hau. Orduan, goazen hauek usten pixkat hemen gogortzea, ateratzea, eta gero muntatzea, errezeta muntaketa erreza. Hau txistea indut, estazioen azter. Ez da dentzun, inoiz? Ez. Ze, zola da ba? Gor, gor. Hau berrian. Venga. Jarraitu errezea. Zukaldaritza programa serioa da gurea, mesedez, eta tontakeriak alde batera. Azkenean, 3 lortu ditu eta daratzea, eta indu beste tanda bat, eta hemen badauzkat tutu batzuk hemen indakoak. Orain, nola ingo dugu? Esan dako, ingo du bat millorri moduan, eta bestea tutua. Orduan, beti, holako zerbait egiten duzunean millorri moduan, da dantzan jun behar da, platera, maire eraman behar duzue, beti komenigarria da, oinarri bat egitea, eta hau itxastea. Bestela dantza egiten du, eta ez zaigu interesatzen dantza egitea. Bakarrik euritan dantzan, hori da, EITB maratoia. Orduan, jarriko dugu hau hemen, gero. Politenak gorako. Hori da. Jak, hemen. Da ontsi bestie. Eta oin, bestea, holan izango da, mix. Oso ondo. Tak. Jose ona. Hau kamaratik kanpo bai hau probau dugu, Bai, oso nalda gozua zegoela, eta jendea lantaldean olatu egin diotela. Eta gero beste izango zen gure, gaurko proposamena benetako azala, zirela tutuak. Bai. Egin alditxuguna, nola zan hori izenula, Murtziak hori errezeta tapa lemunekoa. Marineria. Marineria. Marineria, bai. Bai, batzan, bizikleta. Bizikletia, besti esan marinera, besti esan marinero. Hau da marinera. Matrimonio. Txan, hau da marinera. Hau da... Hau matrimonio, ez? Ez, hau marinero. Ingo du marinero, hau marinero. Jak, hemendik. Eta ero, bikotea ingo dugu biak. Oso ondo. Hau izango da, marinero. Eta, txonen honekin ingo du, hau izango da, bikotea. Esan dugu, garbitzeko, garbitzeko hori, estropajuak eta garbitzia baino, hobeto dela botatzia. Baina garbitziakin da gabizenez, agua garbitzeko bai, erabiltzen die honak ura eta gatza. Indozu noiz baitz? Bolan, aguan daukotzen saurixak eta garbitzeko erabiltzen die holako gargarak eta iteko. Bai. Eta baina zer, ura, nasketa bat, eta... Nasketa bada, bai, eta neurrixak, zenbat? Neurrixak ez dakit. Hori ja, zuen konfiantzasko medikuai galdetu, eta berorrak emango zuen, hori, onena. Nik nahi xaudot, hau itxeko lan garbiketia. Ongeldi. Haukua, baina, zuekin ura eta gatzakin. Eta bestela... Azkenean, ez, gatzak dauka, lehortzeko ahalmena. Eta gero... Eta ura garbitzeko. Eta gaina gatza, azkenean, esan duguna lehen, gatza konserbatzeko erabiltzen bazan, segatira, gatza zaielako gustatzen olako xomorroei eta, ez? Hortan? Hori da. Horrati izango da. Ona da. Beraz, zuk erabiltzen oso olako trukoren bat, amoren truko, natural...
Horako gauzan bat? Ez, hortza garbitu eta listo. Eta besterik ez dut egin. Lehenko zekin joinbiko gara honek. Hori da. Ondo garbitu. Eta hemen izango zenuten, gure zagartutuaz, irasagar kremarekin, eta musa, gazta musarekin beteta. Horrela zelan, gaztarekin ondo ez? Hau argaz irakutziko diet lantaldeari, eta gero bera jateko, ze badakit, jango dituztela. Ez dakit helduko dien, Igual gu jango ditzugu denak. Bitele handerinoa. Hauek, lantalde antzako. Hori kremia oso, bai jo. Hau da marineroa, esan hau. Bai. Nik, bestia. No, marinera ez to probau. Ez duzu probatu. Hartu. A ver, eman. A ver. Esango duzu, hor bestalde nongo izaten. Bi horiek hor, jan, egun guztia jan, tontakeriak esan, txikia bat ez ere. Zabaldu gua. Atentzia, ez. Eta bueno, asteburuai gurotzagu ongi etorri xa, bi gozoken. Zigorrekin jau gozo bat, eta nik ontxe beste bat egin biot, badakizu Cookie Amerikarrak badauzela. Eta nik ingotzat, beste ikutu bat emangotzat, ze ingot olo malutekin eta gurin txigortuakin. Ontxe erakutziko zuzetan, lehenko prozedura azalduko zu, da gero kontauko zuten nundik norakuak. Bota bertxua. Baitu, gurina, kasora txiki baten lehenko urtu ingo zu ertainean, eta noixian behin nahastuz joango gara, aparra atara arte, marroi koloria hartu, eta intxaur usaina izan arte. Gero hori osten utziko, eta nahastuko azukria, arrautzak bainila, eta gurin horrekin, ez? Ondo nahastuko, eta gero, irina gehitzuko, olo malutak, bikarbonatua, eta gatz apurtxo bat, nahastuko gehixau, eta gero txokolatia moztuko txiki eta nahaztuko ube. Gero horiakin bolak ein eta labeko erretilu baten jarriko, txokolate gehixau bota gainetik, eta 12 minutuz 180 gradutara erre. Gero hori garrantzitsua osten utzi bida jan bainoren, ze oso ataratzen die oso bigun, eta orduan utzi bidie osten. Hemen daukan dira gurina etxetik injakarrio, ze bestela izan errezeta laburrerako balixoko. Emango zu probatzen, zenik ez dakite... Ez duena txigortua eta, karo, gozogintzan da erabiltzen da, baina, enuen ulertzen, txigortua eta gukor intxaur, askotan iten da, eta gorrik egin da. Oso gozua. Deitzen da, ez dakit inglés, frantzes izango da. Mantekia noizet, edo nuazet, edo, ez dakit nola prontxekan. Bai, nuazeteran. Eta hori, azkenian jartzen dozue urtzen, eta gutxinaka. Hor zua motelean eitea garrantzitsua, eta hori urre kolore bat hartzen du. Antzeman gozue, ze usaia dauka, hori, intxaurrana edo urrana, oso goxua da. Orduan ingo da, nastu. Nik probadoten gaietarik gozuenak izan ziren Nueva Yorken Levain Bakerikoak. Eta beste berizitasun, zer ziren. Tamaina horrek gaina ez, normalien kukia beti handiak izaten dira. Honek ziren txikixak, eta kristoneko, oso gozuak. Eta horrezkero itasun hauen liburu bat deitzen zala Recetas de culto de Nueva York. Ikarrikot beste egunen baten, ze horko txokolate tartia bai oso gozua dau. Eta horrek erosin itxun bitxu, hemen geretzen da marroixka koloria. Dana erabiltzen da, bai, dana erabiltzen da. Hor, liburu hori erosin hauen, pentsatzen, igualango errezetia ekarriko estie edo. Eta ez zuzien ekarri, baina gaieta honein errezetia lortu nauen, eta oso gozua geratzen die. Benetan. Orduan, gurina, arrautzak, eta azukriak. Nik azukria 2 motatako erabilikot. Azukre txurixa, eta gero azukre beltza. Oin bia batako dituzu horrez? Bai, danak bixak. Eta hori gero, horrek izango ziren, likidoak ero izango ziren, ez? Umelak ero izango zirenak. Eta gero, besteak lehorrak, esan duzu? Bainilla, ontsa bat. Altzatzaia, ero bikarbonatu esan duzu? Bikarbonatu esan du, bai. Bale. Kukiak azkenean kuki esan eta, kuki nahi du esan, gaieta nahi du esan, ez? Inglesez, ni pareko. Ni galdetu iten du, kuki, gaieta, baina, kukiak entzun da, danok identifikatzen ditugu olako gaieta berezi batzuekin, ez? Pixkat, onditxoak, txokolate pinportak, ero, Patrin kasuan mazpasa pinportak, baina ni mazpasakin ere zautu ditut. Patrin guztokoak ez direla.
baina bai dira holan haunditxoak eta ez dira kurruskari, pixkat xamurrak dira, eta, bueno, oso goxuak. Hor badaukate, estatu batu horre bakizu, olako, rekorrak eta egon ginen umaten zeiten Guinness rekorran inguruan, 2003an, egin zuten horrelako 31 metro eta 18 tonako kuki bat egin zuten, estatu batuetan. Hori, 31 kiloko? 31 metroko diametroa, 31 metroko diametroa. Baina hori zela batan egozileik. Labe batean sartaian egozuten. Hori labean ezin da egin. Baina, horako sartairik badaue da? Horrek egiten dituzte hor, jote maza Valentzian da, munduko paia hundina. Dira, bereziak hortarako, azpian kristonsua, eta, bueno, egiten dute sartaian egiten dira. Laberik ez da hori jego. Hori erokeri bada. Baina, bueno, a ver, honek zemat, 18 tona. 18 tona. 18 ez. Baina, bueno, Tolosan, 2019an inzituzten, txampiñoiak. Inzituzten, 250 kilo txampiñoi prestatu zituzten, eta aurten 350 kilo. 1 kilo gehiago egin prestatu dituzte, eta ero jendeare eman zitzaien, eta, bueno, Euskaldunak eskadela atzean geratzen olako gauzetan, eta gero enborba moztu behar bada, eta plaza bati amanu buelta eman, da ero gehi harri altzatu, eta txingak eraman, eta hori, hobe. Eta nik hau eskuakin egingot, zepentzitzen jat. Era tradizionala nik uste beti onena dala. Eta hau da gaina, umeak eta hor da hiltzala bueltak etorri umeak. Horri honna eta egin gatu. Nik ematen dau kristoneko gustua. Lau saia eta jo. Baina, gero eskua garbitxu biko, txokolati esatitxu biko. Gure zuzukein? Uste modu jazu. Venga, hartu. Olontan. Bai. Altzatu, bat. Bi? Gutxo horien improvisatzen jarretzen du, Sentadi bat ingot. Hau da, hori da, hankaizterrak gogortzeko, harik eta gomendagarria era bat. Ez da pixuarekin egin behar, pixuarekin egiten moduzue. Txorineko crossfit. Bai, baina bezala, noberan pixuarekin ere nahikoa daitea, holan, txak, holan, rak. Eta ez da beraino jetxi behar, holan, hankak erdi flexionatuta. Gero txokolate gaieta janda hau erretzeko, ez? Ze pusketa nahi duzu, Patri? Txikitsuak. Txiki? Txiki ez, bueno, ontsa erakutziko zuzenik bebai hartu diot bat, holan, azkar agujeteko. Bai? Da erakutziko zuzenik. Vale, bota, saldu niri, ez du gaizki egin dabe. Ez. Eta hau, bueno, azkenean, nahiko osasuntxoa da, ez? Oloa erabiliko dugu, eta... Bueno, oloa gurina, azukria bai. Marketinga, ez da utxart. Marketinga, bai. Horrei buruz bai, bakizu ez da. Zuke eskatzen bozu Madalena bat, bai gorko horrekotzue, ez dakit. Euro baten gatxik igual 10 daukotzu. Ontxe, eskatzen bozu muffin bat, hor dator marketingan gauzea, ez? Eta gaietakin berdina. Zuk gaietak eskatzen baitxuzu, ba, igual, lortuko itxuzu, merke, baina kukiak eskatzen baitxuzu, horrek unitateka saltzen. Bai, eta nahi dute presa. Baina hori da esatea moduan, nahi alduzu jateko oliba, nola, Jaengo oliba oliotan konfitatutako Arabako patata goxoa, larreko oioen arrautzekin, arrautza krematxuarekin egin da patata tortilla, ez? Patata tortilla. Betiko patata tortilla, ez? Pentsatzen hauen arrautza eta patata frejitxuak. Ez, baina hor badao patata tortilla gaina, holako monologa da zegoen batek esatu zuela, deitzen zion, bai. Leo Harlemena, da hori monologu. Holako dauka, bai. Bai, bakarrizketia. Hori da. Esatu zuen, bueno, bai, betiko arrautza tortilla. Baina, holan salduta, ezberdina. Holan hobeto. Goxua bada. Zuk esaten zuzuna, juten basara jatetxe batera eta karte irakurtzeko garaian, novela bat irakurtzean egongo basinen bezala, hor normalien potziko batzutan, ez beti, prestatu behar esaten da. Ba, bitu, nik hau, ez dut sekula holan gaieta haundirik, nik uste dut ore berdinakin bebai egin zeikela holako haundi bat jarri labako errite joan da zabaltzia dauka. Baina nik txikisa gustatzen jat. Normalian, jendiak itxin ditu ez, holako estatu batutako jatetxietan eta holako sartagin baten jarri kukisa edo gaietia, zabaltzen da holan sartakinan tamainen arabera, eta gero isoski bat jartzen dutzi holan gainetik, eta hori aukitzen dago. Hor Leo Harlen aipatu duzuna nire gehien gustatzen bere monologo horretatik da esaten duetenean zerbitzaria juten zaio, holan ez, bera juten dela unzan olako jatetxe batera dana oso... Dotore, eta ez da izer da. Ze moduz aurkitu du berorrek lupia?
ze moduz. Ba, kasualitatez kaparrando baten azpilan. Kasualitatez, eskerrakan behiratut eta atzeon lupia. Eta, bueno, nik uste dut hori pixkat esageratzera da, zemen aipatu itzein du horretaz, eta holako toki baten, gozeakin inoiz ezarete aterako. Azkenean kontutan izan, 12-14 plater jango dituzuela, eta, bueno, zapor ezberdina, jolastu, eta dena dala. Ez dala bakarrik, tripaka da hor, tripa festa. Nik uste dut txokolate nahiko eta desente badaukala, Zuk esan, nagusi? Bai. Hori gordeko gero gainetik jarteko. Hau gainetik jarteko izango da? Bai, da jateko apurtxo bat bai, lasai. Jaiso. Labia zenbatera esan duzu? 180 gradutara. 180 gradu. Dana ondo. Berriz naztukot, eskuekin hobeto. Eta hemen jarriko borobiltxuak. Vale. Honek gero eure zabaldu ingo die gero, ez? Bai, hau horia aukitzen bozu etxean, ostu zeike oskailuan igual 30 minutu edo horiak aukitzeko beste gorputz bat, eta horrekin bai, bueno. Lantzeko egia da erraxago dala, gero pixkat itxaskorra da, eta bolak egiteko garaian eta lan pixkat gehiago emoten digo, baina baina, bueno, ona geratuko da berdin. Bai, zaporia berdina da. Orduan, eskuak hartu da, olako bolotxo batzuk, ingo ditugu, eta jarriko hau distantzia batekin bata bestian aldian, ze hau gero laban ingo dena da, zabaldu. Hau dixa, Nio empezatzen egin bai, kontak. Bilbo ingurura jundala nabaritzen da gure patrizio. Txikitxoa, nire txikitxoa gustatzen zaizkit. Txikitxoak ez, baina haundixe egixak besta. Nik 5 jartzea ditut, erretilu bakoitzeko 5. Tamaina ona. Bai, hori da. Eta labera esan minutu? Labera 12 minutu. Gero hori, bakizue zuen laban arabera. Nik etxean aukitzeo lehengotan da 12 minutu, da gero laba bero egoten danez, jartzea ditut igual 10 minutu. Da igual irugarrena beratzi edo, hor joan bizara apurat kontrolatzen. Hemen garrantzitsua dana da ez jartzea bata bestean oso gertu, ze gero iriekingo da, eta, itxatzin, ez da gertatzen ezer. Beroa daudenean, moztu aldituzue, eta ero, ez da politia geratzen, baina aukera badago. Hemen, txokolate apurtxoa geixau, jarriko hau da, beste monologoa ez badago nola da munduko pintxo, bokata hobena, olioana, ez da izanan da. Bai, Paco Roncerona. Paco Roncerona. Hemen hartuko dugu oliba olioekin egindako ogion bat, eta olio pixka botako diogu, gero hemen jarriko dugu txerrikearen hemen gangarreta ez da izan, olio pixkat gainetik gehiago botako diogu. Entzun duzu, irakurri dituzu bidixo horrein komentarixuak. Ez ka horre di honenak. Behar dituzula 10 hektarea olibondo bokata hori egiteko, gutxinez. Hau labaradoia guk gehitxau inbida itxugu, ze laba pizten dugunean, azkenean probitxau inbida bebai energia hori, así que, hau jongo da labara, eta inja dauzenean erakotziko dugu. Hau, inbidana da osten utzi, bestela oso bigun ataratzen die, eta ona dagoen. Kukiak ona daukatena da bakizudan, Patri. Honek ez du behar, ez kafez nerik ez ezeratzeko. Ze badode gauza batzuk, gaieta mota batzuk. Gaieta mota batzuk, busti behar direla, nahi eta nahi ez, baina hauek xamurra dira. Lehenko produ da, gero esan xamurrak dauzen. Ez, baina ikusi duanean, goxuak, A ber, guk zerbait probatu hor dugu, hemen lehenago probatu indugu, oso goxuak. Oso goxuak. Eta nik egin da neukan gurina normalekin. Baina nuazeteran ero intxaur gurin horrekin, nabaritzen da. Nabaritzen da eta beste puntu bat ematen dira. Askotan, detaile txikiak, tak? Altzatzen dut, urrengo detaile txiki, igual txokolate beltza biherrian, txokolate zuixa. Baina, momentuz, astebukara pasatzera goiaz, gaietekin eta zigorren postriakin, eta bitartean astelenien gauz, beraz, musu bat da asteburu politxo.